ikasiko duzuen nola egiten den turuta da. Hartzen duzu edozein tutu, poltsa bat, artaziak, mozten duzue zati bat, jartzen diozue plastikoa zati horren ondoan, gero apaindu nahi baduzue plastikoa jarri pegatinek, eta plastikoa goma batekin, eta gero gogorrago, eta gero ez eskapatzeko zintarekin, eta gero apaintzen duzue nahi duzuen moduan. Eta jotzen da zuloa ahoa jartzen eta tu egiten.